Nikaraguako herria eta elkartasuna zariko gara berbagai saioan gaur. Izan ere, datorren urtean, 25 urte beteko ditu bertan lanean dabilen Debagoieneko Amsogra gobernuzkanpoko erakundeak. Baina urten betetzen dira 25 urte bertara lehenengoz joan eta hazia ere zutenetik. Iñaki Agiriano Bergararrak sortu zuen Amsogra gobernuzkanpoko erakundea 2001ean. Presidente kargua du egun, eta Ima Eskribano du bidelagun 2006tik elkarteko idazkaria. Eskualde txiroenetan egiten dute lan, gizagarapen jasangarrian laguntzeko eta justizia berrezartzeko misioarekin. Eta osasungintza, hezkuntza eta etxebizitza dituzte lan arlo. Iñaki Agiriano dugu gaur berbagai saioan gonbidatu. Kaixo Iñaki, ongi etorri. Eskerrik asko. Datorren urtean, beteko ditu 25 urte Debagoieneko Amsogra elkarteak 2001ean sortu zen, baina urte bete lehenago, 2000 urtean erein zen nolabait ere hazia ara egindako bidaia baten bitartez. Zerk eraman zintuen Nikaraguara eta zer izan zen antopatu zenuena? Bueno, bidaia sortu zen, zegatik nauken lagun bat han lanian, eta asmoa zen ari bizitatzea. Orduan, bera lanean zoiaren artean ikusi nuen, ze egoeran zegoen jentia, zela bizizan, ze bizimodu klase bizizien, eta zerbait zare piztu zen, esan nuela, hemen halako zerbait egin dezakegu. Horrela sortu zen, horrela sortu zen asmoa sortzeko. Horixe izan zen, hasiera, zuen lana, ez da noski herrialde osora zabaltzen, bigune konkretutan diardu zuen lanean, Mozonten, zehazki, Mozonteko udalerria den Nueva Segovian, eta Mozonteko periferiako komunitateetan, ez da? Zertan dira berdinak eta zertan ezberdinak Nueva Segovia eta periferia, konta eguzu pixka bat nolakoak diren gune horiek? Bueno, pixka luzatuko naiz igual, baina gu hasi ginen Granadan. Granadako inguruko auzoetan. Baina, gero ia saltuen ginen eta hasi ginen lanian Masaian ere. Masaian beste hiri bada, ez? Baina, 2007tik aurrera, segin ginen lan egiten Masaian, baina sartu ginen ere Nueva Segovian, Mozonte herri horretan. Baina, hasi Granadan. Eta gero, oindala 5 bat urte arte Masaia eta Nueva Segovian, Masaia eta Mozonten eduki ditugu proiektuak. Eta nolako guneak dira? Oso pobreak. Osea, guk lan egiten dugun lekuetan nekazaritzatik bizi dira gehienak. Gehien beste Mozonte inguru horretan. Orduan, egoera nahiko kaskarrean bizizian aileo ginean. Halaxe, zeuden diozun moduan bertara heldu zinetenean, eta zuek 3 lan eremu edo lan arlo identifikatu zenituzten, ez da, eta horietan jardun duzue, osasungintza, hezkuntza eta etxebizitza. Dirain justu ere, lan arlo horiek, okerrezpanago, zuk zuzenduko didazu Iñaki? Ez ondo dago. Azkenean hainbeste urtetan, hainbeste gauza egin ditugu, adibidez daukagu jostun tailer bat neskatilentzat Masaian, martxan segitzen duela oindela 15 urtetik, gero daukagu zuk esan duzun gehi, daukagu beka batzuk nekazari neskei ero oin mutilekin hasi gara bai, bere ikasketak finantziatzeko olako zerbait, eta gero esan duzuna, osasun arloan, hezkuntzan aldean eta baita ere etxe bizitzen ere ikuntzan. Osasungintzan baina, esan daiteke, arlo horretan urte luzuez jardun duzuela, baina nolabait esatearren gaur egun bertako ministerioak hartu dizuela horren lekuko, ez da? Nolabait bidea zabaldu duzue eta zuen egitekoa bukatutzat eman da, gaia bideratuta dagoela ulertuta, ez diar duzue gaur egun zuek osasungintzan? Osasungintzan, 2003an hasi ginen,
Masai inguruan eta 2007an Mozonten. Orduan, asmoan zen, osasun zentroak eraiki, osasun zentro batzuk martxan jarri, mendiko auzo inguru horretan osasun atentzioa edukitzeko. Zeratik, normalian jente horrek, 5 bat ordu behar ditu, o behar zituen, osasun zentro hurbilera ailegatzeko. Orduan, horrela jarri ginen martxan 2 osasun zentro, baina poliki-poliki eta ministeritzakin hitz egiten, oindela 2 urtetik aurrera ja eurak eramaten dute. Orduan, guk inginuan zen, necesidades creadas mantentzea, ez? Osea, gu martxan jarri, baina asuntua zen guk ez gara betirako, osea, hori osasun ministeritzan eskuetan jarri. Eta, bueno, ondo segitzen dute eta gure martxan segitzen dute ere. Zuek hasitako bideari jarraitzen diote. Eta zeintzuk dira, zuek pixkate lan egiten duzuen eremu horietan osasun premiarik handienak? Premiarik handienak, zer esango dutzun, dauken distantzia osasun zentro batera ailegatzeko, ez? Orduan, gura esmuga zen, osasuna eurena etorri, berak osasun bila jutear... Jun beharrean. Eta behin hori eginda, Iñaki, osasun zentro horietan nagusiki zer nolako kasuak, gaixotasunak, egoerak hartatu behar izaten dituzte? Leku guztietakoak, hango gaixotasunak adibidez, dengea, malaria oso gutxi, eta gero txagaz gaixotasuna bebai, baina eta gaixotasun arruntak ere, eta kolpeak, eta bueno, denetatik. Oso importantia ere, umeentzat asistentzia ukitzea, ez? Ume jaioen arduratzea eta osasun tratua, osasun asistentzia ukitzea. Ume jaio berriei nolabaiteko jarraipena egitea. Jarraipena egitea, bai. Hori osasungintzari dagokionez apur bat, gaur-gaurkoz etxe bizitzaren arloan diharduzue gehien bat, ezta? Zer egin duzue, zentzu horretan? Bueno, hasi ginen pentsatzen eraikitzea etxe bizitzak, baina etxe bizitzak duinak eta osasuntxoak. Etxeak guk prest egon ginelakoak bizitzeko. Hori izan premisa bakarra. No queremos casas pobres para pobres, baizik. Etxe bat gu prest egon ginelako bizitzeko. Orduan, hasi ginen 2007an eta momentu honetan 51 da eraikintza eta 2 agentia bizitzen. Urtero normalian jasotzen diruarekin, nolari txindutugu 2, 3, hor ibiltzen gara. Eta etxe bat, familia batentzat? Bai. Esan duzu, ara iritsi zinetenean, pobrezia ikusi zenutela, bizi baldintza gogorrak ezagutu zenituztela. Urteak daramatzazue bertan eragiten, bertan lanean. Zertan esango zenuke igarri bela gehien bat Amsograren esku hartzea? Azken reperkusioa oso txikia izan da, baina guretako nahiko handia. Azkenean oso txikia gara, ailegatzen gan lekura, baina pentsatzen dugu lortu dugunak posik egoteko modukoa diela. Bai osasun arloan gehien beste, baita ere etxe bizitzen eraikuntzan. 25 urte asko dira, eta akaso hasiera batean bertan zenituzten helburuak eta gaur egungoak ere ez dira berdinak izango. Zentzu horretan, zer aldatu da? Aldatu da, osasun arloan adibidez, ja ministeritzak nahiko martxan jarri duela bere kabuz, bai osasun aldetik eta bai hezkuntza aldetik, ikusten da, eskua sartu da bela, eta osasuna llegatzen dela herri guztietara eta auzo guztietara, hezkuntza bezala. Orduan, lehen normalian osasuna sortzen zen hiriburuetan, eta jentia junbi zen hiriburuetara, eta hori oso zaila da bizi modu horretarako. Eta horrek azken batean zekarren osasun baldintza txarretan bizi izatea. Bai.
Baina, hitz egiten dugu indela 25 urte. 25 urte. Poliki hobetzen junda. Eta azkenengo urtietan, gehien beste, ikusi da, nahiko ospital berria zabaltzen ari dira, lehen zabaltzutena osasun zentruak, daz, ia herri ero auzo txikietan ere jako jartuta, ikusten da, hobekuntza da, alde hortatik badagoela. Behar hori asetu da, nolabait esatearren, baina bada gaur egun dagoen beharren bat duela 25 urte ez zegoenik edo urteen poderioz areagotu denik? Arazo berriren bat, behar berriren bat? Beharrak berdinak guk lan egiten dutu mendiko nekazatziekin eta bizi dira etxe batzuetan neko kaskarrak eta neko insalubreak esateko moduan. Orduan gure asmoa gehien sartu barik eta intxikia garen da martxa honetan segitzea etxe bizitzen eraikuntzan eta baita ere beka horrekin martxan jartzea eta beste proiektu txiki batzuekin lan egiten. Adibidez gaz, egiten olako proiektu txiki bat gure artean, osasun aldetik kura batzuk egiten ari gara andre batzuei kriston ultzerak eta kriston zauria dituenak. Eta, asmo horrekin hasi ginen bebai, gauza txikiak egiten osasun arlo horretan. Eta proiektu gehiena, sartzen garen gehiena da eraikuntzan, etxeak eraikuntzan. Behin da berriz, aipatu duzu Iñaki, txikiak zaretela, elkarte txikia dela zuena, baina aurrera atera dituzuen proiektuetarako, nondik lortzen duzue dirua, zeintzu dira Amsograren finantziazio iturriak? Publikoak dira, publikoak eta pribatuak? Ez, publikoak, gehien beste publikoak. Eta gainera eskerrak eman behar ditziek, hainbeste urtetan gurekin konfiatzera, baina udaletxeak izaten dira gure finantzazioak. Adibidez, Zumarrakoa, Bideberri-Moan komunitatea, Bergara, Arrasate, Aretxabaleta, Eskoriatza, Elorrio eta Mallabia bebai. Orduan, bakoitza bere kopurutxoa, bakoitetik kopurutxoa ateratzen ditugu eta dana bateratuta aurrera eramaten ditugu proiektuak. Debagoieneko udaleko hortaz egiten dute euren ekarpena eta Debagoien azgaindiko beste batzuek ere bai. Bai, hori da. Eta zuen interesa bada, enpresetara llegatzea? Oso zaila da. Oso zaila da, zegatik ez daukugu gainera infrastruktura larrikorik. Adibidez, urtero egiten dugu egutegi bat sensibilizazio aldetik eta baita ere dirua jasotzeko. Orduan, aurten konbidatu oskun BNI-tik azaltzeko zer egiten dugun, eta zerbait zaukogun eskatzeko eroez. Orduan, eskatu ginoan, laguntzaren bat, egutegi hori aurkezteko, eta, gero azaltzeran, diru horrekin, proiektua betetzen ditugu, bai. Baina bestela ez gara, enpresa pribatuekin sartzen zegatik oso zaila da. Oso zaila da. Eta gainera ez gauz mundu horretan. Ez dakigu zela mugitzen dan, zela odiarren. Eta gainera, badakigu noraino ailegatzen geran. Ezin dugu hau gixau haunditu, zegatik, nahiko zaila izango zen. Baina, BNI-ekin nahiko esperientzia polita izan da. Hori da, ez da, duela gutxi, izan zarete, BNI aukera Debagoienak antolatutako ekitaldi batean parte hartzen, euren 8. urteurrena zela eta, okerrez banago 2. aldia da, dagoeneko euren ekintzetako batean parte hartzen duzuena, halakoek zer suposatzen dute zuentzako? Postagarri izaten da, baintzet aurkezten dozu zer egiten duzun. Zure lana aztertu erakutsi baintzek baten jakin dixela nundin ora gabiltzan. Naiz eta gure asmoa ez da hori ere, gure asmoa da proiektu honetan segitzea eta jente horre baintzet bere bizimodu eren bizitza hobetzeko, baina gehien beste gure lana azaltzen. Ezagutzera ematea. Baina esan duzu ez da, ez zaretela joan bertara inolako eskakizunik egiteko asmotan, eta ez da proposamenak jasotzeko esperoan ere. Eta herritarrak
Nola gabiltza, pixka bat elkartasunari dagokionean, erraza da, Amsogra bezalako proiektuak babesteko prest dagoen pertsonak topatzea, ala kosta egiten zaigu? Kosta egiten da, kosta egiten da. Kosta egiten da, gainera nekatuen ginen, ja arlo horretan, eta, bueno, ja daukogunekin eta daukogun finanzazioekin eta horrekin aurrera ditzen ditugu proiektuak eta ez dugu besterik eskatzen. Eskatzen dugu, udaletxeko finanzazio horrek mantentzea eta ez dela, normali ez dela oso erreza izatea, ez? Baina, bueno, ia martxan jarrita daukogu, baina bestela oso zaila da. Eta gutxi zaretela diozu eta adin batetik gorakoak. Bai, adibidez, gu gara Elorrizon Kañaberako erkidea bai, eta beti izaten dugu batzarreetan ikusi bakarrik ez dago zer edade daukogun batzarra horretan garenok, ez? Orduan, gazteri ja oso zaila da, oso zaila da. Gainera ez da behin jutia, baita ere, askotan asko ikasten dute bideai horrekin, ero bizita horrekin. Baina oso zaila da mantentzea, jentia. Konpromiso hartzea. Konpromiso hartzea. Hori gero eta zailagoa da. Bai. Gaur egun hemen, dozena bat lagun bazaudete, elkartean oker espaldimanago. Olakon bat. Olakoren bat. Nola kudeatzen da edozein kasutan, milaka kilometrotara dagoen herrialde bat laguntzea helburu duen gobernuz kanpoko erakunde bat. Han bertan suposatzen dut izango duzuela, ez da, Amsograrentzako lanean dabilen jendea ere? Bueno, azkenean, zabiotut, hemenguekin, lan egiten dugunok, lau bost bagara. Hemen bi, juten garenok, eta han daukogu pertsona bat proiektuak eramaten ditzunak, eta etxean eraikuntzan esaten da maestro de obras bat. Orduan, gure taldea hori da, juntatzen gara laurok. Jendia ez du kobratzen sueldorik, soldatarik, ez dugu inor liberatuta, gu pagatzen gara gure bidaiak eta gure egoeragan, eta hango ekipoak ez du diru jasotzen. El maestro obras baiz, eta bere lana da etxe bizitzen horrek. Horretara bideratzen du bere lana. Baina talde hori dugu sortuta ja, oin dela 20 bat urte. Osea, ja martxa jarrita dago, ja inertzia jarrita dago. Babira 18 urte, Daniel Ortega presidenteak agintzen duela Nikaraguan, eta urtengo otsaiaz geroztikaren emazte Rosario Murillorekin batera, haien erabakiek izan dute sona, nazioarteko edabideetan, izan ere milaka gobernuz kanpoko erakunde, tartean esaterako Save the Children, legez kanpo utzi dituzte. Ze balorazio egiten duzu horren gainean? 2018tik ona nahiko egoera zatarra gertatu da, ez? Gobernuz kanpoko erakunde ia gehienak bialdu dute herrialdetik eta gu arazorik ez dugu eduki, zer hain txikia garela eta ez dugula hori, hain txikia garela ez garela sartzen alako asuntuetan, ez? Bai zela gobernuz kanpoko erakunde batzuk, ero izen horrekin, baitzuria lan kaskarra egiten zuena, ero gobernoko aldetik lan kaskarra, ero iregarria, gu ez dugu arazorik eduki. Eta egoera, gu hasinenetik pasatu ditu gobernu pila bat, liberalak, eta azkenengo urteetan, Daniel Ortegan gobernuekin, baina ez du sekula gobernuakin esateko moduan harremanak eduki baizik konbenio batzuk bai ministeritzakin eta ez duzu aparteko edo zuzeneko harremanik izan eta ez da arazorik ere. Eta ez dugu beharrik eta momentuz oso egiten dugu. Esan duzu 2018tik egoera nahiko itxusi dagoela bertan, horixe galdetu nahi nizun, ez da pixka bat testu inguru horretan nolakoa den gaur egun egoera bertan, eta igartzen ote den, azken urteetan gobernuz kanpoko erakundeak, bertan lanean ibilitako gobernuz kanpoko erakundeak ere gutxitzen joan direla.
Ba, ezin dut arlo horretan hitz egin zer, ez nuen segitzen zer egiten zuen erakunde bakoitzak. Guk ez dugu gauza larrikorik aukeratu, ez dugu gauza larrikorik ikusi arlo horretan, eta bueno, momentua behintzat, gobernuak ospital pila bat zabaltzen ari dira, errepideak helgu guztietara zabaltzen, poliki-poliki argindarra sartzen etxeetan, argindarra hori sartzen ari da, mendi inguruan bizi diren auzoetan, ikusi duguna herriak aurreratu da bela. Baina egoera politikan ez gara sartzen zegatik izango zen niko kaskarra. Eta zuek lan egiten duzuen komunitateetako jendeak, baduzue, izan duzue inoiz Amsogra ere legez kanpo utziko ote duten beldurrik? Ez, sekula. Sekula, ez daki izin garen. Hain txikia garela, eta, bueno, hombre, politikoa aldetik inguru departamentu aldetik, badakizien nundi nola gabiltzan. Baina, bueno, ez gara politika aldetik sartzen. Gure proiektuetan aurrera zaitzen ditugu, eta hau hasi zanean esan ginen, egun baten esaten bozku, mendik kanpo junbia garela, junbiako gara, baina tartean, eta ez dugu arazorik euki. Eta zein izaten da, zuen dinamika urtean birritan joaten zarete bertara, ez da? Bai, udaberri inguruan ja proiektua martxan jartzen, ez martxan ja eure jartzen dute ja urtarrilatik aurrera. Baina, agertzea, nekazarritzekin hitz egin, batzarrak egin, ikusi zerren biogun zelan, eta gero juten gara berriz udazkenean. Udazkenean, ikusten ja zela doierren eta ja proiektua betetzera eta bukatzera. Baina, azkenean ez gara juten zegatik hori inbiako zen, zegatik juten gara gustora ezalagoan eta euren harremana askoz betetzen dut txorreko. Eta zuk, Iñaki, jarraitze alduzu argazkiak ateratzen, aspaldi izan bazen ere antolatu izan dituzulako erakusketak, ez da bertan ateratako argazkiekin. Bai, gainera argazki horrekin egiten ditugu urtero egutegi bat, ja 2011-tik hasita. Eta, egutegi horren asmoa hor da, finanzazio zerbait, baina, zerbaiten truke. Egutegi bat eta diroaitik, ez? Baina bai, egutegi bat egiten ditugu argazki horrekin. Bestela ez dut besterik egiten argazkiekin. Aipatu dugu hasieran Debagoieneko gobernuz kanpoko erakundea bela, Arrasaten izan zenuten egoitza ez da hasieran, gaur egune Aretxabaletan, edo zein kasutan Debagoienean egoten jarraitzen du. Zeintzuk dira, Iñaki, datozen hilabeteetarako aurreikuspenak? Aurreikuspena uda pasau. Ikusi udaletxeen bakoitzeko laguntza aliatzen den eroez, segidura bidaltzen proiektuak ez gelditzeko, eta asmoa aurrela segitzea. Ez dugu beste asmorik. Udazkenean izango duzue, hurrengo bidaia, aurretiaz hasi behar izaten zarete prestatzen? Edo ez du aparteko zailtasunik suposatzen? Ez, martxa hartuta daukogu. Adibidez, daukogu lagun bat emateo eskula bolsas de ostomia bakizu zerdian, para gentiak esteenako kantzerretik operatuta bolsa horrek. Orduan, bolsa horrek eramaten dugu donazio bezala behoi ministeritzari, orduan lan gehiena da horre prestatzea. Beste dana martxa dauko, zegatik martxa hori ja urtarrilatik jarrita dago. Adibidez, etxe bizitzak urtarrilean hasten dira, etxe bizitzak egiteko, nekazaritzak prest egon behar da, 2000 adobe eskuz egiteko. Hori da bere kontrapartea. Orduan, horrek egin behar dira hango udan, iazekatzeko. Baina gero, etxia egin da gero, tilatu jarri behar da, maiatzen inguruan, euriak hasi baino lehenago. Osea, ja, maiatzerako, oin juten gerenako, etxe bizitzak ia bukatuta zen kanpotik. Orduan, barrukoa argindarra eta sukaldea eta horrek ez daka beste. Baina, karo, proiektu urtarrilean hasita dago.
Eta orain udazkenean joaten zaretenean, suposatzen dut, bukatuta ikusiko bituzuela etxe horiek. Bukatuta. Baina eguraldiak, ez da, markatzen du nola baitere Bai, erritmoa. claro, maiatza ekainerako, ja, taponteki dituzu, zaila tilatua jarrita, bestela etxea bera doiar, adobeko etxea. Adobek gero, porlanaekin babestuta doiar, eta dana, baina hori ja, grotxu izaten da, baina etxea egon da eginda eta telatuta, maiatzak kainen guruan. Urak hasi baino lehenago. Hori da. Iñaki Agiriano, eskertzen dizugu bisita, ondo segi. Eskerrik asko zuei.